Honen, eh, Miren Gorrotsategi, elkarrekin podemos ezkerra nitzako bozera maila legebiltzarrean. Gorrotsategi, egun on. Egun on. E, bueno, lehenik eta zer moduz galdetu behar ditut, e, atzeko egunak gugu izan ginen lako lekuko, intentsua mm -hmm. izan zela oso? Bai, la, e, lako egunak beti oso intentsuak izaten dira, goizen goizetik azten dira, eta az, bueno, azake, go, sortzire kaldera edo mm -hmm. bukatu egun osoko, ba, ba, atentu egon beharra eta, eta bai oso intentsua izaten da, baino tira bada. Mm -hmm. Bueno, adia di jarraitu genuen, eh? jakinda gainera gurekin zeinela, iazure, zure mm -hmm. horren e, inguruko, nondik norakoak, e, nondik bideratzen e, non mm -hmm. e, non zenituen, baina, bueno, maitike genekarren gaia, e, luztetu egin egizut baita ere, e, ia ondoren Redondoren kaleratze horrek alderdi sozialistan zere zan nahi ote duen mm. egutan, olako jartzuna hartu duten, bueno, bai gerrak eta Gonzalezek egindako adirazpenak, ba, bueno, santxezen gandik zertxo baita egin direla, eh? izan daiteke buruko sortuko dion zerbait, presu erentzat. Ez dakiz jarkartatuko den, dena dela Nikolako gozatan nik ez dut sartu nahi, nire ditzen zat alderdiko barrukeritan eta beste alderdi batetik sartzea ez da gauza Eurek jakingo dute eta eurek esan behar dute zergatik, azalpenak eman ikusten baldin badute, azalpenak eman beharreko direla Nik egia da ir, iritzi publikorako oso interiuz duen kontu bata, baina nik alderdi politiko bateko parta ere bezala niurlako barrukeretan ez aite duitzen ona, danik sartzea. zen bultan, zuzenean, atzoko ez dabaida horrek emantzuen guzti guztira. Nabaritu zenuen aurreko urteekin alderatuta, atsoko alegialdiko azkena zela? E, bai, hombre, ez bakarrik aipatu egin zalako, zirkustantzia hori, danok aipatu gendun azkenen gurte zala, hilabete batzuk ez dakigu, bilabete, e, bos, ala, e, bederatzi izango diren, baina gehian jota, bederatzi hilabete izango dira, eta danok gure hauan hori eko eta nik uste baitare, e, intentzioan nola bai, ikusten da badakigu laizte raute eskundeak etorreko direla, zaten lehenago edoko, edo, edo bera ondoago, baina urte, bato, urte bete baino gutxegoko epean eta hori hori nabarmentzen da, bai. E, bai itzaldean eta lehenago egindako adirazpenetan ere, askotan orpegiratu giratu izan diozu jorlaritzari eta osasun saialari, bueno, zein modutan, neurri batean pandemiak eragin da itxaron zerrendak, geroz eta luzeagoak izan diren. Eta inkuistu, lehen egindako proposamen zuzenetako bat horri bideratut etorri da. Proposamena bera, kritika kritika begi ikusten duzu, sei libeteko tarte horretan kompromiso hori hartzea urlaritza? Hombre, kompromiso hartzeko, e, zerrenda, e, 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 holako, e, itxarote hori murrizteko abeti da hon, aurron kompromiso hori noski ondo baloratu behar da. E, bueno, e, gertatzen dena da, e, ba, beste, ez e, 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 Autokritika moduko bat egin nahi esan zuen mm -hmm. eh, eh, lehen dakariak gai horretan, eta horrekin gainera arrazoia maten zigun beste gainontzeko guzti, esaten genuenak ba, gauzak ezirela ondo gestionatzen ari. E, kontua da, beti autokritika egiten duzunean aitortzen ari zara gauzak hobetu egin daitezkeela. Eta gauzako hobetu egin behar, behar baldin badira gauzak aldatu egin behar dira, norabide aldatu egin behar da. Orduan, autokritikaren ondorioa da no, politika norabidea aldatzea. Eta hori politika publiko konkretuetan izla datu indar. Eta hori ez du ikusi benetan inolako neurrik, sakonik, er, erreplanteatu egingo duenik e, ba, gaur, egun osakidetzak eta bueno, gure osasun sistemak daukan e, arazi importanten bat eta da privatizazioa. E, ikustenari ikusten ari gara alde guztietan privatizazioak nolako erakin gaiztu daukan gure, gure osasunean. Eta hori ez da, ez da Ez horri begiratzen, lehen dakariek horri ez dio begiratzen. Guk hor argi daukago, mm, bueno, ba, osasuna eskubide oso garrantzitsua dela, eta badaudela daudela zerbitzu, hainbat zerbitzu, ba, osak e, zerbitzu zorran sartu barrekoa direnak, orain sartu teazta gaudenak, e, odontologia, podologia, logopedia, e, osasun mentala, eta horrelako horrelako e, espezializazio medikuak ez daude gaur egun e, osakidetzan sartuta. Eta hori sartu berra dago, hori publifikatu egin berra dago. Mm -hmm. e, legialdiko beste lorpenetako bat izango zen, asira bateko ituna, ezkuntza e, legiari dago kionez, mantendu izan balitz, publikoki e, zuk zeuka itortu zenuen, osako zuzen eta orkestuko zenutela Ai. zein izan den zuen jarrera, eta atzo berri zene, argi utzina izan zenuen, asira batean sinadutako ituna hartatik zer aldatu den, ezta? Bueno, kalitatezkoa, unibertsala eta doakotasuna ez dela e, bermatzen eurri batean, eta publikotasuna erez. Badago modurik e, lege proiektu horretara zuek urbildu alizateko, ikusten duzu borondaterik? Modua hoxe dagoela eta gainabide oso argia da eta da gobernuak betetzea, sinatutakoa. Nik uste, ulertzen desto dudan zergatik gobernuak egiten duen saiakera bat, beste alderdi batzuk bere paktu batera, itun batera, gero espadoka inolako asmorik itun hori betetzeko, ez dauka zentzurik. Uh -huh. e, eta gainera nik atzo, atzoko diskurtson hori agertu nuen, de, itz, itzari begiratzen baldin, letrari begiratzen baldin bai dugu, desberdinak dira, bata eta bestea oso desberdinak. Eta horri ez dio kaso horik egin nahi e, gobernuak eta lehen Eta bain eta berriz irrepikatzen du lelo Bat, eta da, betetzen dugu ituna, euneko egunean, zorrotz betetzen dira, ez dekia, mm -hmm. dezurra da. Minori publiko gexaten du, e, odoren behin lege proiektu ezagututa, e, behin zuen aserrea, du ezin egon adierazita, itun hori zuen ustez betetzen ez delako, e, bilarrez jaunarekin elkartuta aukerarik izan duzu esateko guk gaua adostu genuen eta etzarete betetzen ari zerantzun zizun? Bai, baina guk hori esaten diogu bilderrazienari, bildarrazienari, lendakari jaunari eta e, zuzenean eta e, zuzenean pribatuan eta baita ere zide parlamentarioan <tusk> bain eta berriz e, oixe esan diegula eta eta bain eta berriz ere eskual uzatu diegu, prest baldin mazau bete itunean jasotako elementu horiek betetzeko gu bertan egongo gara. Eta prest daude? hori hitzek e, ez dute balio, hori ekintzetan ikusi e, behar da, eta legeak bere horretan jarraitzen duen bitartean, ba, ez, izango mm -hmm. nuke, ez da dela. Badago, e, itun horretatik, marra gorririk edo zinbestean bestean bete beharreko zerbait ezkuntza lehi horrek aurrera pausoak eman ditzen, ondo daki gulako legealdia e, azken txampa horretan e, sartuta dagoela, hau da, ez dakit, ituna bere osotasunean e, negoziazio horretan baldintzarik baute dagoen edo negoziazio horik baute dagoen, ez ez, eguk sailaren adirazpenak entzun da, e, eh, kanpotik bintzat, badaik lege proiektu hori ez dela aldatuko, eta babes nahikoa berez badokala lege biltzarren horrela ateratzeko. Ba, ordu, zuke egiten zenian, aurreko erantzun, galderari erantzun moduko bat, ez badago porre, gobernua, ez koma batere aldatzeko lege horri. Baina gu ezkau, eh, lege biltzarko bulego eta bulego. Bai, badak, bai, ba, baina egieda publikoki adirazten duela eta privatona adirazten dutela ez aldatuko, orduan, No, ban baneke ze aurkituko gara. Orduan e, ituneko zer da garrantzi dituzua bitetzea eta mantentzea? Dana dana. E, negoziazio mai horretan eseri gure mm, eskari batzutako alde bat utzi genituen eta adostasuna lortu gendun puntu guzti guztietan berrogei eta ez du oratzen orain zenbaki e, zuzen hasi eta hiru puntu esan dezagun alibidez. E, horiek dira akordio zabal bat horiek bai, akordio zabal bat lortu duten puntuak. Zergatikuko egin bar zaio bati ere. Hori akordatuta dago, erabakita dago, ze, zer dela atzera egin behar da. Ez da batean ere, ez da atzera egin behar. Eta gutxiago ere, askotan e, bueno, zure eta zuk zeuk e, gainera argi utzi duzu da heltzeko mudan ere bazaudetela. Atzo lehendakariak argi uzten zuen e, lege proposamenda proiektuen euneko iruro gehi gutxienez oposizio kalderdi batek babesa eman diola. E, berdintasunaren legean eta gutxieneko ordain, e, ordain, e, bai. e, puntu horren aurrean entzat bai, bai. e, adostasuna izan duzuela. Nahi izan balut edo, zuek identifikatzen duzu esfortzu ondiegoa izan balitz, batasuna zabalagoa izango litzatekela? Beste, beste lege batzutan, noski, gert, gertatzen dena da, bueno, bakoitzak bere, bere proiektua dauka, erri honetarako, eta badaude gai batzutan, zintzutan, ba, elkarrekin, puntua man komun, nahiko zabal bat lortu dugun. E, nik atzo balorean jarri nuen, adostasun e, esparru hori, e, berdintasun legean, eta baitare gutxineko e, errentan. E, guk, ahalmen eh, aduki eta onartu egin zitzaigun nabarmenki hobetzea jatorrizko eh, lege proiektuak mm -hmm. aurkezten zirenak. Eta gobernua prezegoen horretan guri leku emateko. Ba, esan, daiteke, ba, gure gutxineko diren gauzak ba, ontzat hartzen zituztela. Baina jo gai batzutan ez. Eta hori eh, gobernuak bere, bere norabide politiko ziatza markatzen duenean eh, esaten du noraino nahi duen juen, alde batetik edo, edo beste batetik. esan zenion, autogobernuaz orain oroitu dela. Azken hiru urtetan ez duela gaira, gaia bera e, Eusko Legebiltzarrera Zergatik uste duzu, atera duela orain? E, direlako, adibidez, oso tipikoa da haide, autogobernuari heltzea hauteskundeak datu zenean edo edo zarata asko dagoenean beste alor batean eta ordun bueno komodine ez komodine truko autogobernu eta ordun ez begirada guztiak hor sakontzen dira oso politaz, polarizatuta dagoelako eztabaida publikoa eztabaida politikoa osea de parlamentarioan ordun beste gainitzeko guztiak desagertu egiten dira papatean ordun bai arazoak iskutatzeko edo hauteskundeak datozelako autogobernu astindu. Hiru mm, urte hauetan guk eskatu egin diogu espresoki eskatu diogu parlamentuan zabaltzea e, autogobernuaren ponentzia etu ez du nahi izan. <hazitza> Eta orain arte egon diren erreakzio kontutan hartuta, konbentzio konstituzionalaren ideiak, e, nazio egin zan urratxak matea uste duzu, ibilbidea izan dezaketela, edo dagoeneko ateak itxita bere horretan geratuko dela. Ez, gertatzen da, zer, zer nahi du esan lehen dakaria konbentzio konstituzionalarekin atzo, e, parlamentuan bizka bat azaldu egin zuen. Zekar, konbentzio konstituzionala izan daiteke instrumentu juridiko konkretu bat, uh -huh. bad, badirudi ez, ezala zala horri buruz hitz egiten ari, asieran nik pensatzen duen agien baietz, baina orduan atzo esaten zuen, ez, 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 bakar, esan nahi duen gauza bakarra da, e, negoziazio bat irekitzea. Ez dakiguna zertan geldituko den, baina izegitea. Orgun, da, gauza gutxi esatea da. Mm -hmm. zarata ipatu duzu atu izan zela lege biltzarrean, bueno, guklene analizire ekartzen genuen, e, ahots e, bikote bat izan da, eneko handu ez eta Joseba -e Egibarren artekoak, bueno, akerian geratu zelako, gobernu osatzen duten bi alderdien artean, bueno, kiroak guztiz guztiz ona ez dela. Etxe bizitza legearen ari da sortzen zen, aurpegi datu zelako eneko handu ezak Egibar jaunari, bai. e, baina Be azken aldean izan dira. Bai, izan. bai egin, nik orta, beitu riburuz, nik bi horreflexio ingonituzke, alde batetik, e, noski, en, koalizio bat dagoenean tensioak sortzen dira alderdi politiko desberdinak direnean. Eta hori normal, normalizatu egin behar da, eta hemen nik ekarriko nuke, eta zenbaitetan esan eguten guri e, nolaritu garen, ba, gure e, kontrakotasuna dirazten e, Espainiako gobernuan beste alderdi nagusiarekiko. Orduan hori ez da, ez, da ulertu nahi izan, eta arpegiratu digute, zerregatik, hori iztala e, egin behar. Gauza bata, agerien geratzea desadoztasuna daudela, eta bestea, handu ezak, alderdi sozialistako idazkari nagusiak euskadikoak aurpegiratzea aiotari e, Isabel Díaz Ayusoren gobernuak edo Juanma Morenoren gobernuak hartu dira aurpegiratzea. Itz Zer... potoloak, itz oso potoloakak dira, baina horregatik, baina nik egiten duen refleksio da guretzat e, zuen neurtzeko e, neurtzeko modu bat eta eurentzako beste beste neurri bat erabiltzen da hori horrek ez dauka zentzurik. Eta beste bigarren reflexio bat justu bitu, elendakariak autogobernuaren komodina ataratzen duen bezala, e, alderdi sozialistak ataratzen du hautezkundiak datu zinean e, kontra, PNU-erekiko kontrakotasun hori. E, baina justu momentu baina gainera pikat arraroa da, ointzi bertan izan gulako hauteskunde e, lokal eta, eta foralak, eta horren ondorioz, e, gobernatzeko paktuak e, dituzte gobernu programa konkretu batekin, eta gainera PPD begira. Uhum. erabaki horiek, gobernurako erabaki horiek hartzeko. Orduan, bueno, e, sinirriz garritasun puntu bat ere galtzen du horrelako kontrakotasunak agertzen direnean justu hauteskunde garaietan. Hauteskunde buruzari garela, Lander Martinez izan zen sumarren diputatua pasaen pasaren larun radio Euskadien, eta berak nahiko argi ikusten zuen Euskadik sumarren formula bat izan berko lukela atozen hauteskunde tarako. Non ikusten duzu zure burua formula horre marruan? Ba, hombre, formula hori nik uste gainera martxan jarri dugula horreko hauteskundetan e, sumar prozesu bata. Mm -hmm. lehenengo, lehenengo prozesu bezala sortu zen, e, batzeko eskerrer aldatzailearen ba, elementu politiko eta zurtza ematen da e e gauzatuko dela. Eta ordu bai eta gainera lanean ari gara mai politiko bat daukago eratuta e, ba, hemen elkarrekin uhum. podemos eskerbatua ba, eko berdea kalianza berde osatzen dutuguna mai politiko bat eratu dugu eta mai politikoretan bueno gure as, asunarketa politiko egiten dugu eta gure norabide politikoa erabakitzeko er, ba, eztabaidak eta, eta, eta dauzkagu. Beraz, hemen prozesua, sumarren prozesua eh sortu zan, martxan dago eta bizirik dago. Zure burua ikusten duzu hautagai moduen. Eh? Babitu hori e, momentua atorrenean erabakiko da, baina ez nik bakarrik. Baino, badakizu badakizugu primarioak egiten ditugula, baino, ez da indarrez indarra zaude autagaitza horri heltzeko. Bai. Gustatu koletze dizuke. ez da hitza, indarra bai, energia badaukat bai. Uhum. En primario que egia da, orain berriz ere formula hori, Talander Martínez bera ikusten genuenean, uta horri buruz, hemen euskadin, bueno, primario Rosa Martínez eta zu horreza horreia resintuzterak, e, karri ditugu gogora, Lander Martinez eta Rosa Martinez eberak e ekuazio horretatik kanpoa amaitu zutelako primarioak zukire bazizan itunean, berako sintoniarik, badaukazu harreman onik Lander Martinezekin? Dauket, bai, harreman normalizatu bat daukat. Nehizan, e, a ber, zen, politikan momentu batzutan e, gerturatu egiten zara, eta beste batzutan urrundu egiten zara, baina importantea, importante dana da proiektu politikoa. Uh -huh. Eta gero e, guk zenolako sintonia daukagun, e, zenbatetan joaten gara elkarrekin e, da, gure kontu pribatua kontatzera edo ez kontatzera edo ze punturaino lagunak garen edo eskaren hori bigarren mailako kontu bata. Mm -hmm. Guk eh, ados jarri behar dugu, adostasuna lortu behar dugu proiektu politikoa gure gainetik dagoelako. Mm -hmm. Bueno, beti ere laguntasuno balima dago, errazako negoziatzen. Asko Askoze, dira gautak, eh? askoze, hori ez dukatuko, <laughs> egi eda. Ba, miren gora asko, hortxe lerro uru utzi dugu zuen, darrez, eh, sumarren lehen izateko autagaitzari e, eh, eltzeko, bueno, primarioak eta gainetzeko izango dira. Eskerek asko tarte bat egiteagatik eta deskantzatu. Ezkerrik asko eta hori, berdin zuen Bai, goizeko amarrak eta bat,